Nora Bengoetxea naiz, Aranguren Ibarreko kulturteknikaria eta jaien antolamenduan lanean ibili naiz herriarekin batera. Hemen egiten duguna da lan talde bat, nahi duten herritarrok parte hartu dezaketena, eta horiekin prestatzen dugu egitarau osoa. Beraien proposamenak edo beste tokietan ikusitako gauzak, edo joan zen urtean gehien gustatu zitzaiena edo esaten digute, eta horren arabera guztien artean lantzen dugu egitarau osoa. Personas catalanes ya no pueden parar. Perfía Terra Vasca, comienza el festival. Aquesta nit actua Fermirin adaptats. Hemen Mutiloan egiten duguna da, saiatzen gara gutxienez adin guztietarako proposamenak ekartzen. Bai helduentzat, bai gazteentzako area berezi bat baitago, eta bai hain gaztetxoak ez direnentzako ere. Orduan nik uste dut berezitasun bezala, Ibar osoa Mutilba bereziki asko handitu da azken urteotan, eta 0 eta 100 urte tartekoentzako proposamenak sartzen saiatzen gara. Aranguren Ibarreko korala bota du txupinazoa aurten, beraien 25. urte hurrena delako. Beraien errepresentazio txiki bat, dozena erdi bat egon da balkoian, osotara 50 dira. Eguraldia gure alde dagoenez, urdure geunden gai honekin, gustatuko litzaiguke aurten, bai Mutilbakoak, bai inguruko herritakoak, denbora pasa ona izatera hurbilduko balira. Igandean Zeltas Kortosen kontzertua daukagu, baina larun batean musika dago gauean, igande goizean goitiberak, gazteentzako atal bereziak, umeentzako magia, pizko bat denetarik, eta guztiak gonbidatuta zaudete etortzera. Escolta aquest ritme que et porten agraviats. Aquest ritme de festa per a ballar ska. Ni Iker naiz, eta Labianokoa naiz, 15 urte ditut, eta hemen gaude izateko festa bortxaketarik gabe eta alaiak. Ni Urko naiz, 15 urte ditut, Mutilakoa naiz, eta hori, esan duana nire laguna. Ni Ode naiz, 15 urte ditut, eta Mutilakoa naiz, eta ni hemen borotantez nago, festa hauetan ez egoteko bortxaketarik eta dena ondo pasatzen. Hemen adibidez dugu violazioak egoten direnean, adibidez hemen informatzeko pixkat, adibidez ere ikusten baduzu zer pauso egin bat dituzu. Eta ere alkohola importantea dela ez pasatzea, gero gertaldi delako gauza txarrak, orduan hori informatzeko bizkat. Eta hor dugu gura, importantea delako hidratatzea beroa egiten duenean. Ere ditugu programa hau dela Boibengo, que da
merkea da 2 eurotik joan altzara, adibidez, Zolinara, Puente de la Reinara, Estella, Oiz, Zafaia, Labiano, Tajonar, Aranguren, eta bakarrik 2 euroengatik. Eta, adibidez, hartzen da autobusa Aranetxean, dela Gaztetxea, hemengo Gaztetxea, eta bueltan, 7 hartzen da busa. Utiloan ez daude bortxaketa asko, ez da normala, baina informatzeko pixka bat jendea. Bueno, jendea etortzen da ere jende asko bakartik hartzera boltsak, eta berdin zaio hau dena, baina, bueno, oie. Denetari da. Bai, denetariako. Ere etortzen da jendea informatzera, baina jende asko bakarrik poltsa hartzera eta jazta. Haupa mutiloako jaiak. grabado.